Etena. Moztua. Kataiaz josia. Arresiz inguratua. Txarrantzaz gotortua. Blokeatua. Itxia izan da bidea urte luzez. Giltzapetua. Zarratua. Eta airez, lurrez, urez. Egaz. Oine. Abiadan. Zabaldu da bidea. Herritarron bultzada. Ezinbestekoaz. Nekaezinaz. Ireki dugu bidea eta bilakatu gara geu ere bide. Etxerako bide. Elkar bizitzarako etor bide. Ibilian ibilian hasia gara. Hasi besterik ez. Baina hasia gara. Hasiak. Gutxitu dira kilometroak, zamak, motxilak, galerak, orduak eta bakardadeak. Hasi dira poliki. Poliki. Baina ekinez, gradu aldaketak eta Euskal Herriratzeak. Etxerako bidea gauzatzeko behar beharrezko pausuak. Atzean geratu da isolamenduaren zigorra. Amets gaiztoen tontor. Oraindik ere ordea, urrun eta bakarka daude emakumeak. Bai, meni gabe hiru laurdenak betea. Ziegan, giltzapetuta larriki gaixo direnak. Guraso gabe motxiladun umeak. Ezoiko egoeran, adinez, nagusi direnak. Eta bizi osorako zigorpean, 7/2003 legepean kondena jaso dutenak. Korapiloz beteta jarraitzen du Euskal Presoen egoera. Hasi baino ez gara egin. Uratxugari falta zaizkigu gauzatzeko bidea. Baina elkartu gara. Elkarrekin egon ezin genuela, uste genuenak ere. Eta bat gatoz. Aldaketarako ordua da. Sortu dira aukerak, sortu ditugu. Eta dituzte. Eta zituzten. Eta zenituzten. Haiek eta guk. Ark eta urak. Deno. Eta aukera horiek egin nahi ditugu. Egia. Errea. Erein eta jaso. Argitu da bidea. Maldatxua eta luzea. Esperantzaz betea. Auskorra eta geldoa. Baina berdea. Hasiera eta amaiera duen bidea. Mugarriz mugarri, elmugara duan ibilbidea. Baina batez ere, geldialdirik izan ezin duen bidea. Horixe da gure. Etenaldi eta atzera urrats gabe. Orain eta hemen egiten jarraitu behar duguna. Kontrako aizerik izango baita. Eta lurrikara. Belartxarrak eta asuna. Gelditzen ez bagara ordea, ez da berriro itxiko ireki duguna. Oraingoan bai, bultzada bakoitzak badu bere erantzuna. Salbuespena lege bilakatu zenetik, zigorrari gehitutako zigorren kiribila askatzen hasi da. Orain guri dagokigu salbuespena desegin eta lege arruntera bidea egitea. Iritsi da denbora luzean landutako unea. Sorionak. Eskerrik asko. Jarrai dezagun. Izan gaitezen gezi etxerako bidean.